Lehenik eta behin, eskerrak eman dizkizuegu, gaurkoan, Usuriko plazan, Aitzagauran elkartu zareten guztioi. Ospakizun ondun hau, hilabetetan zehar antolatzen egin zareten guztioi. Eta eguna bera, aurrera ateratzeko konpromisoaz, lan ezberdinek egiten zabiltzaten eta egiliko zareten guztioi. Denok batera, egin dugu hau posible. Bigarrenik, bihotzetik, mila esker, 30 urte hauetan, proiektuaren parte zareten guztioi. Proiektu hau aurrera ateratzen bere aletxoa jarri duzuen olori eta bereziki 30 urte hauetan bazkide izan eta irakurriakan ez ditugunei. Zuena da gaurko gaialdea. Badira, 30 urte, Aitzaga elkartearen proiektua martxan jarri genuenetik. Herritarrentzako biltokia eta ezker abertzaleko komunitatearentzat arnasgunean izatea xede hartuta. Proiektu zabala, irekia, ezkerrekoa, abertzalea, feminista eta euskalduna izateko norabidea nahiko lan eta izan diren ondorio da gaur egun daukagun argitzia. Hasiera indartsua izan zuen proiektua. Urteetako prozesu, auzolan eta bazkideen konpromisoari esker jaio zen 1994an eta hasieratik herriarentzat erreferentziazko leku bilakatu zen. Afariak, bilerak, hitzaldiak, taberneko solasaldiak, poteoak, kultura eskaintza ezberdinak, harremanak, eztabaidak, lagundak, parlamentak, zer ez dugu egin Aitzagan. Baina beti, xede bera oinarri, herria egitea, usurbil egitea. Eta usurbil, ezin dugu gertu Aitzaga daude. Baina, zoritxarrez, izan ditugu nego jatzan behar izan genituen legalizazioak eta urtetan lokala itxita edo behar izan genuen. Gehienok, horretu guzue, 2006an, otxaila ilunura. Baltartan Garzonek, agindupean eta 35 ezteroki Zumuniopean, bentan, elkartea etxin ziguten eguna. Baina Aitzaga etxin ziguten, hori entzat, mezu bat dugu. Gaur, Aitzaga horretik, Usuriko plazatik, emateko, itxi zeniguten elkartea, konfiskatu, zeniguten genuena, eraman dituzuen audientzia nazionala. Baina inoiz ez duzu proiektua gelditzeri lortu, eta ez duzu herriaren naia zuntxitu, eta zuen baliabide guztiekin etorrita ere ez duzu lortuko. Badugu gaur hemendik beste albiste bat emateko. Esan dezakegu, elkartea osasuntsu dagoela, esan dezakegu herriarentzat Aitzagak erreferentziazko gune izaten jarraitzen duela. Esan dezakegu, gero eta jende gehiago adibidea aktibatzen proiektuaren parte izatera. Esan dezakegu, belaunaldi berriek Aitzagarekiko atxikimendu handia dutela. Finean, esan dezakegu elkarteak etorkizuna duela. Baditugula printzipioak, badugula norabidea eta badugula proiektua. Gaur, ospatzeko dugu badugu aurretik. Ibilbideak osatzeko eguna. 30. urteurrena ospatzeko eguna. Eta batez ere, etorkizuna ospatzeko eguna. Horregatik, denok batera giro ederrea eta alkerri irribade bat eginez, guazen denok egunaz gozatzera. Gora Aitzaga! Gora Usurbil!